Txapela buruan eta ibili munduan, horixe dio izaera zaharrak ez da, baina gaur izaera zahar hori aldatzeko lizentzia hartuko dut. Munduan ibiltzeko, txapelaz gain, zakarra eta gasolia behar baitira. Eta iristen garen tokira, heltzen garen erako, borondate oso ona. Mamadu eta Usman Sar eta Lamin Sonko Afrikarrak dira. Bergaran bizi dira. Euskara ikasteko zaila dela diotenentzat, horra hurrengo bideoa. Epa, Iban, hauza Leon. Mamadu Sar. Ai, zer moduz, Ibon. Ni oso ondo. Bai, ondo. Zuek? Bai, oso ondo, oso ondo. Vale. Ongi etorri Bergarako. Hemen, teranga erabateko daukazu hemen, eh? Teranga Bergarakoa, bai. Teranga Bergarakoa. Hori da. Lasai, bai. Zuek zer moduz? Ondo, bueno, a ver, zuen kontuak entzutera. Bai, ja. Vale. Ongi etorri. Ederki, Mamadu. Eta gure lagena Lamin. Lamin Sonko Gambiakoa. Gambiako, ez da? Bai. Ni oso ondo. Zuek bai? Bai, primeran nago. Ederki. Bai, eta Usman, bai, Senegalekoa da, bai. Txapela polita. Bai. Hau, hori ni polita, hori fitxatu berri zen. Bai, ja. Hori da gure laguna, bai. Izena, Gaizka, bai. oso ondo. Ondo, Bergaralden. Ederki. Bai. Senegaldik zatoz, zer dela eta atera zinen, zer bultzatuta? Hango egoerak edo zuk zeu ametsa hona etortzekoa edo... Baina ere zenide bat badaukazu hemen, anai bat, ezta? Anai bat, bai, nire anaian bizi hemen, Bergaran bizi be bai, eta, bueno, nire anaia aspaldiko aparte bizi hemen, eta, bueno, problema barik, no? Lamin, harrigarria, zu duela, etorri zinen iazko martxoan. Bai. Urte terdi daramazu hemen. Bai. Euskeraz, pario handia daukazu. Bai, noski. Etorri nintzen hemen eta dago bi hizkuntzak nire aurrean eta lehen daukat zalantzarik ze hizkuntza lehenengo ikasteko dut eta azkenean erabaki dut euskera. Kalean gaztelaniaz hitz egiten dizutenean, zer egiten duzu? Kalean, bai, askotan galdetu laguna, zer da hitz bat daukat ez dut gogoratu, galdetu lagunak, zer da hori eta haiek lagundu. Mamadu kalean ikasi du euskera? Euskera, bai. Euskaltegira joan gabe? Zu euskaltegira joaten zea? Bai, ni euskaltegian joaten dut, uste dut 4 hilabeteetan. 4 hilabete daramatezu euskaltegian? Bai. Usman, Opa, zer moduz? ondo, eta zu? Ni oso ondo. Oso ezberdina bizitza, Hemen edo Senegalen. Ni arrantzale naiz. Arrantzalea zara zu? Bai, nire aita lehen dauka barko asko. Bai? Bai, gero ni 5 urte, 6 ni kasi lan. Zu lanean hasi zinen? Bai, eto sorti ni kapiteina. Ni joan nire laguna goazen lanera. Zu kapitaina zinen? Bai, bai. Arrantzan mordo bat dago? Bai. Baina lan asko, baina diru gutxi. Diru gutxi. Hori betikoa da arrantza munduan? Hori. Lan asko, baina diru gutxi. Nerea izango zen, ez zuen alderingo, baina norenan, ez zen etxoria izango, eta txoria nuen maite, eta txoria nuen maite. Belarriak xutik eta gogoa adi daraman edonork badaki gure herrian gehiago hitz egiten dela euskarari buruz, euskaraz baino. Gauza onerako, gehi egiten dela hizkuntza bera mintzagai eta gutxi egitan niri guzterako entzungai. Senegal eta Gambiako euskalkian hitz egiten jarraitzea onena, Afrikar Bergara tartuekin. Arrantzale herria eta han beste gauza bat, kale saltzaile pila bat. Kale saltzen bai, baina hori... Senegalen izan ginenean, harrituta geratu ginen,
zenbat jende kalean Saldu. saltzen. Bai, Gu kaletik gindoa zen, bai, eta bai. 20 lagun bai, gure atzetik. karo, porque ez dago beste gauzak, no? Danak saldu kalian danatik. Behin Senegalen guri, Wolof batek, badeko zuen saldu nahi zigun, kaletik gure atzetik. Bai. Erloju bat, horman paretean txintxili jartzen da noitako bat, Bai. horreken gure atzetik. Bai. Hori saltzen. Bentsa. Zuek zertzerate, musulmandarrak. Musulmandarrak, ezta? Musulmandarrak edaten dutenak edo edaten ez dutenak. Batzuetan dira. Batzutan da erre eta hori da. Zuen egoera berez gogorra da, etorkina zaudete zuen azten beste herrialde batean, kasu honetan langabezian. Jendearen laguntza jasotzen duzue? Bai, jendeak oso laguntzaileak dira. Zu euskaltegira joaten zea, Bai, euskaltegian joat. euskaltegitan asko ligatzen da. Bai, Badakizu hori, ezta? Horrela ikasi duzuzuk euskal. bai, horrela ikasten dut, bai. Gero musika pixka joko dugu, zer? Nahi duzu, jende apur bat joako dugu, bai. Vale. Bai. Gure jota jendea beti dauka kirolak Senegal, no? Lucha senegalez, no ez dakit. Karo. Senegalen estatuko kirola da, ezta? Nazio kirola borroka da. Borroka, bai. Borroka egiten dezu zuek? Bai, no, gero zuekin, porque zu, posta. Zer? No, nire kontra... Nire kontra nahi zu borroka egin? Bai. Ez dira zu bildurrik ematen, Oantxe bertan, nire bezu oantxe bertan iko, Oantxe bertan, Horrela heltzen da borrokarako, ezta? Nola heltzen da borroka egiteko? Eskua egin, bisak. Bultza. Holan, hartu. Bizitia, Hori da kirola nazionala Senegalen. Zuk abestu ere egiten dezu, ezta? Bai, zer abestu nahi duzu? Gero abestuko ditugu. Bai, pare bat abestu. Lehen izaten zenidan, jenbearen erritmo dela, Bai. bihotzaren erritmoa. Bai, bihotzaren erritmoak, bai. Da... Da, bihotzaren erritmoa. Bihotza, bai, hemen dago bihotza. Kolpe hortan, erdiko kolpe hortan. Eta bihotza azkar doanean. Beti berdina erritmoa aldatuta, ezta? Bai, berdina erritmoa, baina azkarrago bi eskuk denok. Bi eskuekin erdian. Oso ondo. Bueno, bukatzeko zea besti. Venga, euskeraz abesti. Itxaso ontzi baten. Kasiano? Bai, Kasiano. Uznanek abestua, Kasianoren itxasontzi baten, Euskal Herritik kanpora. Itxaso ontzi baten, Euskal Herritik kanpora, naramate eta ez dakit nora. Agur nere maima, lazan goxoari, agur nere maite, politari, ez egin nega, etorriko nahi, egunen baten. Herri people. Euskal Herria.